Baraja hemen bizi da, Jarauta kaleko 82. portalean, bere semearekin batera, Momorekin batera. Salatu nahi genuen, prozedura honetan guztian zehar jasan duten babesgabetasun guztia, instituzioen aurrean eta legearen aurrean, duten babesgabetasuna. Ikusten dugu ez dela bakarrik etxegabetzen gaituztela, baizik eta gero eta berme gutxiagorekin egiten dutela, gure eskubide politikoak geroz eta gehiago urratuz. Eta bueno, horregatik nabarmendu nahi dugu, instituzioen promesa faltsuen aurrean, legeek jabetza pribatua defendatzen duten heinean, eta hor antolakuntza jarri behar dela lehen planoan, antolakuntza eta borroka direla bidea, eta beste batzuetan lortu dugu antolakuntzaz eta borrokaz etxegabetzea gelditza, eta espero dugu gaur ere hori egitea. Osea, eskerrik asko guztioi.